nik eskultura hauek eta ditun pelota jai ikusi zeitzen zuten. Batzutan, zuzenian, utilizan frontoidea eta ikusten dituen pelota jai, Goñi eta Proaizola, eta Etzezearra, hola ditun. Baina, gu nola etorri gehan, honea, plakak esan dut zela, lan nahitea eta pixka bat ustea zer osatzen dugun, ez da nahikoa nik ze ikusten duten, bezik zuek oain inbertzute ikusi. Orduan, horregatik, ez dakit noiz, zeituen hori esan dut noiz, etxiko geha frontoia eta bakoitzak pelotazo bat emango dugu. Ainhoa, ¡Epa! Suerte no de suerte. Suerte ha tirado de suerte. A ver, niña. Hola, llámate. Dale, arruan, Ay, qué bueno. Bai. Propaganda. Eta nola itean da bakazue? Eskolan ez dituzu kartelak egin? Antzerki egiten dugunean eta kalean egiteko? Holako zeratik nire. Baina ze esaten joan zara, behatza altxatzerakoan. Estetxe behatzaren. Bai. Behatza altxatuta egon zara, zerbait esatera joan zara. Azu. Baina, dena horako. Begiratu eta hasi iruditzen. Alburren parte. Hau, modara ondo bezala ere. Eta hola. Zer da? Eta bere dago zaude? Hemen ikartuko eskola eta eta gero izenburua biok berdina. A ver, zuek. Ainhoa eta Mai, leheniko txukun. Gero dugu zindiru fantasagio eta jarri. Lau marra eta fuera. Bai. Hortxe ikusteko berak. Baina sekolaren bat egin izango zaio. Gero eta zein ikastaztaino horri, dira dozkate. Pero logramos. Vale, van, pidi. Hau. Pero sabiendo esa postura supone que la pelota va para arriba. Está estirando para atrás. Como no se ve aquí mucho, viene. La escultura es un juego. Hemen dino abertik, eta hau zai dago. Horrekoa zai. Hori da, pilotaka da.
Kole eman goia. Nik eman goia. Bai, eman zu. Zino moztuko ez. Bai, Hola, Ernesto. ez. Jo, eskuko. Bai, Zoran kanpoko moztuko. Pareta, Beste gos batzuk erabili. Uste segundo hauekin hartzakin eta ero beste. Bueno. Por la cámara esta. Bueno, y aquí el problema en esto va a ser... Para otro día ponemos más. Pero funciona muy bien. Esto te iba a decir... Tardo nada. Arde zaien batek, zer ditzateke Euskal Herria pilotakik gabe. Ze moduz? Ondo ikusi zen. Ondo, berriz ere, hasiera dut. Hemen bai, Momentuz goaz. Pelota, pareta jotzen dueneako. Eta beste bat, lurra jotzen dueneako. Zein izango da, soinu fuerteena nun entzuten da? Pareta. Iri. Baina. Venga, bat, bi, eta hiru. Pelotari jauna zirritzu zizu. Arrekin berto jo, kendu pixo. Inago, prest? Ez bazte zera, Oito? Bestea zatea apostolariak, Ea zenek esaten du, noi grabatu behar den da, bale? Claro, azkarra hori behar den, venga, berriz ere. Eta igual, iruko lauk esan ezakete, Nik! Hori da, Gura, juntatu, pelota bati, pelota nestireik, eta pasa. Venga, ba. Bat, bi, eta hiru. Zortzi. Bat jamarra dugu. Vale. Hemen idatzen behar zuen. Ez dugu. Atzaki Xalak pelota eman da dirudi bala, eskuak ematen du egurrezko pala, baina ez da oraingoz nahi bezain zitala, urrengo kolpeak inirabaz gexala. Urrengo taldea, venga. Indarrez hasi zara auleno urri, jendea etorri da zurekin ugari, eta orain zuzaude goitik bera zuri, garaipen edertxo bat oparitu guri. Nik, nik birakunez nik ikusten. Indarrez hasi zara auleno urri,
Bueno, a ber, hau eta gero? Gogorra. Txaparen aurretik? Gogorra. Hemen jarriko du. Elkarrekin entzuteko? Zer zer hori? Hau da kantua, hasierak egin duguna. Hemen errituan pam-pam. Ondoren. Igual ondoren, a ber, Andres, entzuditzak edo? Txistua kantua. Itxoin pixka baina, entzun daitezke kantua eta txistua elkarrekin ia ondo gelditzen den jakiteko edo igual gehienek gelditzen den. Entzuten kantua.
Eusko Dukala, ze polita, hunde, eguna bezala musikaren indarra galduz. Ze polita, gara, Oin, bai. Jo oso garestia dira, Zer hauek egitea pentsa zuten nola, zer Zumiakin egindako lana. Gaur egunean horako saski batek 30 mila bezala. Eta gustatzen dira askotan, bi partida. Nik ekin zuretu, txura, sake bat ingoan bezala, joko garbi. Eta orduan, tak, botatzea pelota, hartzea, hor, jip, botatzea. Hori nun bat adiazio da nik eskulturu. Zer daude, zer mazazki daude? Bat. Hiru. Bat, baina. Bat? Asko ere baino Hiru osoi. Bat. Zer bat? Ez da gizute, kontatzen? Bost. Bost aski dara. Zer gizute bat? Bakarrarako baino abiadura. Ik bost esan dituk? Bost. Bat, bilo garazoi. Bost dara eta bat dago. Deno zen duguna, pelota bat ez dago. Guan, hasieran ez dago ezer. Saki egiten balien, aizio ez da gizto. Bera aizio ez da gizto. Digo horretik, lehenengo pala hori aizetan da behin. Ez da ia pala bera. Baina, boti eman, eta pelota inguratzen diguan bezala, pala hori jota aize gutxiko, eta egur gehiago duka. Eta azkenian, eta hori dia pala osura. Zain badu pala osura, gutxik dutzen. Orduan horre gauza bera, pala egiten duna. Kasuntan ez egizema pala dut. Diru, zazpi, baina bat bakarra. Misterio dut da, zazpi dira bat bakarra. Zazpiak bat, Imaginatzen, fiskat esplikatu nizuen, pilota solotan nola erabiltzen ziren hartzaileak oazten, tenisen bezala, batzuk bestien frenten, eta paetan, eskuz. Eta zonabat ere, bazegoela eskulturo bat, hori adierazten zuen. Pilota soloan. Lehenengoa eskuz jolasten zena, pilota soloan, zein zen. Eta hori ikutzen zute, badiela bi ekipo, burrukan daudenak, batek sakia duka, eta hor txeak. Baina, beste aldaketa pilatu zintzen eskulturo beak adierazten dira. Hau egia, zen bazatiko eskulturo beak? Zergatik bizatiko eskulturo? Bi elkarren kontra jokatzen dira. Eta hemen zatik ez dago? Paretan kontra jokatzen dira. Eta zergatik da hain revoluzionailua? Bi paretan bat ementzen dira, eropistea horren dagoen. Eta Batzen zazten amazaten duen, zeruekin jolazten zuten hauek, zeruan bitartez jolazten zen, eta alaka batian zerua pareta bihurtza. Hoi da Euskaldunan, esan nuke, konkisteik handina pelota. Zati, pelota dago, pelota valentziarra, pelota holandesa, pelota peruanoa, bolivianoa, mexikarrake jokatzute, eta asko jolaztute pelotan. Baina Euskal pilotak daukana da zerua paretan sartu du. Nola bat ere, pareta bihurtu dula bere ezaugarri nagusia. Pareta bakarra. Gero, pasatzen geha urrengo inventua. Oain dela gutxiko. Ezker pareta. Zatete, hombre, pareta bakarra bai, baina gaina jartzen bai dugu ezker pareta. Joa, da, orduan askoz hogeto gazta. Hogetoz, jokaldi gehiago ditizke, eta bai, bi pareta, arribaitu txokoa. Hemen zaila da, egile esan, bitan jolazten da, Horrek ez du izan nahi, hau desagertu da, Niok ez dezala pensau, hola hau zen bezala, hau putzulari guanik, gauzakarreta. Oain izan dut, hau jolazten, hola, esan dizuen herri batzutan jolazten, da. Oain berriz, hasi hartzaiko kokiten. Ikusi ez dute argazketan zenba dauden horatuak, batez egin farraldian. Osake, honek ez du izan nahi, hau desegin. Baina, segitu du evoluzioak eta eskerpareta nagusitu inda. Orduan, eskerpareta dauzkagu, klase guzitakoak, luzeguak, motxaguak, errebotekin pe. Horraino, guetza. Hemen badago eskerpareta bat, eta, bueno, ez dute eskerpareta dara, jarri da, kontisa, zorua, eta zertan.
Ikusten dut hemen zerbait adierazi nahi izan dutela diferentea, hau daude hemen niok, aizu duzu hemen niok, pareta hemen zegoa. Hemen nioz, eskarpa, hemen niok, pelota aizu niok. Hau ez da hain hemen niok. Hemen beste zerbait bat zeo. Harrapatzen dute pixka bat ze adierazi nahi izan duten hemen. Eman gutxu, zehar. Irikira karbarozke, bai? Irutzi zute irikira dauzka, ez da? Hemen bai eta hau dugu. Irutzi zute irikira horiek zerbait adierazi nahiko dutekela? Adikian, pixka pelotan jarrundu zute, zute pelotan nundu duen leku importantzia. Txapaketalako? Txapapera botatzia zen? Ikasten nahi ez? Azpiko koltsoia kasunkan da duzuna. Ikasten. Hoi, arrisko diko lekua. Ez da horrega gota hartuta. Eta guen nizidez gueko utzik. Askotan bezatuen izaki, frontoikan ez dute gueko usten azpiko. Zerrika, ja ez da ger, zertako, ez da ger da. Han azpila botatzen duzu falta da. Bueno, nik nola hori ez da nik egitan, nik egiten denea postari. Bueno, pues nik nola hori bat, azpitiko. Eta hori bezala dauzkada beste txeko batzuk, adibidez. Atzelariantzako, hau da atzelarian lekua. Hor, etozeioen pelota arrimatu eta horra ospilan, hoi ze leku txarra. Askotan baiatzen dut, atzelarian. Leku txarra. Aurre lehiako horren. Kantxua bota, eskurita, barkatu, eskurita, eskarreta, txoko aldea. Eta hor zenbat aldiz, piratu zeizte, horrean, telebizte guzti duenean, zenbat aldiz, pelotariak hemen utxe egin. Bestia botari horrean, eta oso zailarako, indarra honik egin nikolako hor txokoa, eta hor eskarraren zailara utxatzi. Beste puntu krizitu. Eta beste bat, eta hau. Hau da, eskarran txoa botatzen zunean, pelota honen ikua eta zea arriskua kanpoa guteko. Egurrea, kas! Zepena, kantxo politia baino, falta. Orduan hemen frontoia azten da mugitzen. Zango nuke hau egia frontoia hemen niok, eta la frontoia, hemen niok, baina, ojo, nik egon euskan ere leku beroa. Eta baina horti segituta, izten gehoneak, dira frontoiak oso beroak. Oso beroak. Danak dira, ordenian jarrekta daude, hau da, frontizak, esker pareta, eta zuen. Hemen bai, danek, hola da, ordenian hola da. Orduan hau zer da, leku berua, segun zer juga. Hemen zan frontoio zuen orokorrian. Baina hemen, iken da, jokaldi bakoitza deskriba. Adibes, hau ze izan hori izateke. Zer nahi betzen, ze jugada izan hori izateke. Paeta nauzia, esker paeta, zordua, hau ze jokaldi izan hori izateke. Dejada nuen. Baina, titulu hori daukat eskutu. Dejada zabali. Botatze zuela eta handau, baina zuretzako arriskua badago. Zatik ez daukazu pareta bat hemen. Eta ez bai zuen neurtzen kanpoa jungo zaizu pelota. Beti da, jokaldi bat, pixka bat, kuidadak egin beharrekoa, zegen diskuratzen bazea zu falta itxezu. Kantzen beharrekoa. Hau izango litzateke, jokaldi bat, hemen dago frontisa, hemen esker pareta, hemen zuru. Momentu batean, frontoian, nagusitasuna beti pareta nagusi dauka. Momentu batean eta jokaldi batean nagusitasuna ez dauka pareta nagusi. Esker pareta nagusi. Zer jokaldi izan dut? Bi pareta. Zer gati? Lehenengo, bi pareta botatzea guanean, izako, lehenengo esker pareta dek nagusi. Eta gero eskutu. Ordu momentu hortan, frontoiaren legiak aldatu dituzu. Momentu hortan, horregatik, nik eman diot garrantzi gehiago esker paretai, ondi guen deta da, eta lehenengo korpia hemen, eta gero kak, bigarren hau. Tik-tak. Eta beste jokaldiak, hau da jokaldi, golako dauzkat pila dakinak, eta baina ondi goa dira. Hau da jokaldi bat, bi denboratan, dos tipos.
askotan ikusi bezute. Imaginatu, paeta hor da hola, esker paetan. Titinek, unanuek, hola izola, askotan itxutu da, eta oso. Itxute kinua. Pelota dator, eta hola hartzute. Kinua, esker gantxoan kinua. Beste, arela joak, ja korrika dikuazteara. Eta orduan, tak! Usten du txoko hori. Oso zaila daite. Zatik, polik itxen behazu, egite, ez zula eskerratxo gotako, eskerratxo gotatzeko indarrikia dira, berda? Izu horretia, oso azkarri nahi. Orduan zu, kak! Azkenengo momentuko esku gelditze hori, izu berri zaila. Eta orduan, nik inun, pixka bat, lehenengo golpia mesura, dirudi, amaguak eta kinuak, dana eamak euro. Esker gantxuan bila, hemen izango gala, asuntua, ja ona hotxara da, baina azkenengo momentuan, uste zute, rektifikazioa bezala, txokoan. Oso politia izango izateke zuek asmatzia, horrelakoek, eskolan, ez zuten dugu egiteo. Okalditiak, total, hiru kartulina bezala iztia, dira. Hiru. Eta, rekortadu. Peatuta, jokaldiak. Oporretan. Oporretan zaila. Oporretan jolaztea. Konfrontoia pelotamen da gero, ez da jokalien ditut. Txak, kastulinak, folio. Bueno, honi deitzen diot azken aia kinua. Kinua da beste trampa izu gara kontoia. Eta izaten da, pelota bat horrez da. Algun aurrera ja, sartzaikoa. Sartzaikoa, eta hola iten du, baina ez du pelota egin. Pelota egin du ikutzen. Atzera ja, bere laguna, badaki aurrera ja kilo egula, eta lagun atzetik hartzen du, eta faf. Eta kontra joan, arari joan, pentsatzen zuten sartzatzen kola, eta ja korrika etorren dira aurrera. Eta nola ezan zartu, gelditu dira ibadan etxe. Oin zer, zulua bezala intzaile, lurriak. Oin zer, ja. Ez dokat ezerretik, horretik ikindet, hemen zulua bezala. Korrika etorren dira aurrera, eta zulo bat, eta atzera jun nahi izango balute bezala, ja behan eba. Hor, jokalari bakoitzak eukitzen du, berekin nu edo zerbait? Batzuk dira oso txarrak. Batzuk ibiltzen Batzuk dira oso txarrak, zati nabitzen jesu, zaitun kino ikin, hola. Eta hola ikuaztaia kino ikia, eta baina bestatzu dira oso. Oso, ratitina digez oso ona da kino ikin. Osa, ez tezua bezkizu entzematen da. Hain da ona, batzutan txarra da. Txarra da behera unatzen. Behera unak ez da kontuatzen, kino ikia ikua. Eta orduan, klaro, behera unak ez da kontuatzen, handago. Zuloa arentzat. Txistuka, eta bestia kino indio eta hor, torri ja, Osa, kino... Trinketea eta hau, zei izango nintzateke, ze frontoi klaseko. Frontoi eskarpa eta bat, normala, bakarri kolaztu dutela zea bazko. Eta nik zuten, eskultura politia, frontoia gauza politia da. Hemendik, ondo behatzen. Gero behiratzen duen atzetik, atzetik etxe horrela gula, esarri inda izan. Hau zan, beste igabekoa. Esan duke, lixua. Eta hau behatzen duen hemendik, eta lixua. Eta gehatzen zaiten eskultura, hemendik ikusteko pixka bat tristia. Eta orduan burua duz ziten, iriki modula. Egin nion hemen iriki dira bat, eta hola, frontoian kantxa argila zatzen zen. Eskultura bere argila barrutu dut, bere argila. Eta gero gaina ingo nun gerriko bat ezela. Hartuko nun horra. Eta txapakin lotu dut. Txapazki.
Aite.